Kaixo denoi, iritsi da hitzara ere, etxetikan korroska, bertxokatea. Mane Xabirrezabalek jarri puntua eta erantzungo diot. Zer behar da etxean dantza egiteko, leku pixka bat egin behar da hasteko. Musikaz da humorez gorputza jazteko, robotaren antzera bizitzen uzteko. Lotxa galdu behar da dantzaz gozatzeko, lotxa galdu behar da dantzaz gozatzeko. Eta nere puntua Gorka Santestebani jarriko diot, badakit deseatzen zeola bertxotan iteko, beraz hemen puntua, Gorka. Sagardoa soberan, omen dago aurten. Besarka handi bat denoi eta animo!